Entzuten alduzue, azoka bada, hain zuzen ere, Zarauzko Merkatu Plaza, eta bertara joango gara. Itxaron, eta merkatura joan beharrean, Merkatu Plaza bertara ekartzen badugu, zer moduz? Bai, hori da, ideia ona, Merkatu Plaza bertara ekarriko dugu, nola? Oraintxe, jakingo duzu. Kaixo lagunak, eguerdion, gaur bai sentitzen naizela etxian, hemen etorri da, Zarauzko Merkatua bertara, Josemi Larrañaga, Arakina, eta hemen Gorka Mestoi, fruta denda eta barazki denda dakana. Zenbat urte bertan, aurten, merkatuak 120 urte egin behar ditu, eta gaina zuek merkatua bizirik elkarte bat sortu dezue, ez da? Bai, hori ze, pixkatzea merkatua jende animatzeko juteko, eta indegu elkartia. Ondo, ondo, ze, Josemi, jende tope ibiltzeko, hau indezu indar berritzeko, zergatik indezu hori da, hau? Hori da, indar berritzeko. Jendia, bueno, beti ibiltzen, baino behar du beste bultza bat. Beste bultza da, txiki bat. Jende gaztia juteko, baita. Jende gaztia eta jende berri jabi arda, ez da? Bueno, ikusietetela eskutsik etorri, ez da? Hemen txistorra har batzuk, zainzure har batzuk, eta, bueno, bakit salmentan finak zeatela. Zukaldian zemuz moldatze zeate. Bueno, ¿eh? No la que bueno, Ondo. Ni Gorka nire lenguzua da gaina eta beak izton paella egite ditu eta Josemi Urdai hauztikoa mozten. Bueno. Nauzi. Bueno, gaur ringo deu borraja batzuk, saltxaberdian, txirla batzuk arrozakin eta gero manjau bat ingo jago borrajak eta launtzeko eta alioli bate bai arrozan ondo jartzeko. Ongi? Vale, oso. Oigioko utziko ju, vale? Vale, perfecto. Bueno, lagunak, ikusiko zu ese gauza interesgarria. Bueno, launak eta bikote garatuko izuet pausuz pausu errezetan nundik noa ibiliko gehan, vale? Ai. Hemen, azteko eta ben, borra jadazkau. Inbiar deuna da garbitu. Eta borra jagarbitzeko, hemen dakatau, bakizuek gaur egun, askotan egozita gero ere ez da notatzen, nahiko fina ekartzeko gaur egun, baina bueno, beti kenduta, finago gelditzea, eta ingoitu garbi utzi, eta egozi. Eta egozi hostian, ingo deu esan degun bezala saltxaberdia. Saltxaberdia iteko, ingo deuna da, tipulina txiki-txiki, ondo goxatu, behin goxatuta da honian, botako diogu perexila, irin pixkat, zukaldatuko deu, ardo txurila, eta gero, egosteko erabildeun urakin, horrekin ligatuko deu, eta behin egositako borrajak bertara botako ditugu. Horun, lehendabiziko plateran erdila, inda dakau. Eta hori lagunduko deu, txirla batzukin, arrozetan. Ordun zein godeu, hemen, batzu ipare bat, buelta eta buelta eman, bertara arroza bota, salteatu, txirlak bota, ardo txurila. Arraiz alda, eta ingo deu, txirlasko arroz bat. Eta hori izango geho platerian jartzeko alde batetikan. Txirlak arrozakin, eta borra jaz altza berdian. Eta hori gutxi balitz, lagunduko deu, mendikan, baratzuri ale pare bat hartuko ditugu, eta ingo ditugu guretan egosi. Bai, zue alioli iten deunean, askotan geho pikatu ditu, eta geho arratza alde guzti, egote alioli jaten. Orduan, egosten badeu, egosi puntu txiki bat ematen badeu, ba, xamurro lagatzen dugu baratzuria, eta horrekin ingo dugu arrautzakin, limoi pixkatekin, da ekiloreakin, maionesa bat. Eta hori lagungarri jarriko dugu, arrozan onduan. Eta nola arrozai lagungarria jarri joan, borra ja ez usteko bakarrikan ingo dugu majau bat ebai laguntzeko. Hemen ingo duguna da, arrautzau egosi. Arrautza egosita da honean, pinazik salteatuko ditugu, baratzuria lepare batekin ebai. Eta ingo dugu baitare perejia prejitu. Orduan, perejia. Baratzuria, pinaziak, ingoitu majau batia moitu, bota pixkat sopakua, eta gero arrautza fuskatuta. Eta masketa hori ingo deu, borra janganitik bai, bota. Ados? Nahiko lan basek hau, ez da? Eta aldi berian mingaina eman bertzio, eta laban nahi, dana batea. Bueno, jarriko izuet. Zezene lagunduko ez borra jatxoa garbitzen. Nik mi. Ik, eus. Venga, zure kontu. Eta ik, Gorka ingo ekena dek,
hemen dikan, hemen berko izkiat bi ale. Hemen beste bi, eta hemen beste bi, oza, sei ale zuritu, eta gero jungo ditu bat pikatzen, bestia egosten, da txirrek itxarraka, bale? Osondo, osondo. Bueno, eta nik ingoten adau jarri martxan, hemen, ba, tipulina goxo-goxo, goxatzen juteko. Bueno, bigote, 120 urte. Bai. Bai tu gurtiak, ezta? Hasiratik ez zaudete bertan, ezta? Ez. Hain zarraia, ama, zenbat urte. Egia san, Jarri, estropago. Bai, tori. Gure merkatu plaza beti izan dek, zeo-zeo-zeo adierazgarria zarautzen, ezta? Bai. Izan dek gaine erdinean erdi-erdilan ziok, udaletxeko plazan parian, bai, kale nagusian erdilan, eta bertan, zenbat jende dago guantxe? Dabe, amalau postu. Amalau postu, dode? Eta bi itxita, amabi. Bi itxita, oza, bai. Bi aukerakin daude jendeak hartzeko gordu. Bai, bai. Amar postu horietan, ze jende topatuko amabi. Duze gauza? Bai, bueno, amabi. Dabe fruteri bat. Bai. Gero dabe bi arrandeia. Bai. Bi harakina txarkutirekin pixkan naztuta. Eta gero dabe gaztak, gaztak txarkuteri egin, bai. Beste bi. Eta gero dabe beste bat, hori, pixkat danatako. Danetik adandakana. Gio dakaut kafeteitxo bat, gio da hori bai toldotxok iteitunare bai, ez da hori bai iteitura merchandaisiak eta olako historik, eta... Eta beak lore dendare bai. Eta lore dendare bai, hori dek, hori dek. Hori ere, aldatu indel, ez da, gorka gu gure amona sekanian anarrandeia goian zehon, ez da? Goian zehon bai, oin dela ja, ia larogei urte irikizula, arraindegia. Larogei urte, gu... Gea lenguzuak bere aita eta nere ama anai arrebak dia. Da, amestoi, da ni arginano amestoi, jakiteko jendiak. Eta amunak bertan zekan arrandeia, guen dara, larogei urte, eh? Ia larogei urte. Ia larogei urte. Uste, berroita bosten inguru norako zerbait. Berroita bostean hasi zian, eta noiz arte iraun zuten? Ba, uste, eta amona... Iruita ma, boste norako zerbait utzizun. Norako zerbait utzizun, iruita ma. Tarrendegia, gero Guliseko, Romero. Bai. Uste, larogita saspi arte, gorra. Larogita saspi arte iraun zun. Ja, guatzen nahi txikitan. Gu jaio bintuan, da esan zilean hau txin berdi hau, ez zindila hau egin. Kirki hartu zuten, ja, da. Ondo, hori da, jatetxak kirki hartu zuten, da, ja, utzin zuten. Ja, bi gauza batea ezin zuten, da, azkenen, ba, utzin zuten. Vale. Eta zuek, Jesusa frutaren dakin, noiztik antzaudete bertan? Ba, nera mona hasi izan, aurrena postua esan existitzen. Postu itxi fruteria eta ez zeuden, eta zeuden, hor, osea, basarrita dauden lekutan. Bai, bankotan edo bai. Maitxotan egotezian horren dian, ez da? Hasi izan amona, hasi eran arrautzak, bai. Burgoseko arrautzak, amona burgosekoa. Bai. Burgoseko arrautzak, roskillak eta beste zerbait, patatak saltzen. Ah, bai, zen mitin, bai. Hasi izan, hirurogeian. Hirurogeigarren urtean. Hirurogeigarren urtean. Vale. Gero ia postuak izituzten, eta jarri izan jaia iaen afruta saltzen. Vale, eta hori. Bueno, arrautzak ebai. Oain dikan arrautza saltzik dugu. Oain dikan bai, eh? Baina, arrautzak inez izan, eta oain dikan arrautza saltzik dugu. Eta hori, oinarria izan ez, hori ezin dekendu, ez da? Honekin hasi izan, eta honekin mugatuko dugu. Vale, eta gero hor, zure aitak eta hartu zuten lekukua, eta oain ia, ez da? Noiz hartu ekik lekukua, Gorka? Ba, oain dikan aita ez da jubilatu. Ba, eta jubilatik ez da gala jubilatu. Gure gura zoak gule non jubilatu gaituk igual. Ba, indela ja iru urte, justo pandemian garaian, ba, ni nagola dena eramaten, eta aita eta ma itxian daude. Vale, vale. Laguntza etortzeia, ba, nehi oporrak emateko, eta horako gauza. Ado, ado. Eta... Baina eta ja jubilatu ingoa, zige, hortxe giltu gana ez ni bakarrik. Bikai. Bueno, eta ire ibilbidea, Josemi, kontatu dugu gire ibilbidea, nola bukatu eken hor merkatuan? Bueno, ni ez nintzen merkatuan, 12 urtekin. 12 urte txokin? Bai. Jode, eta zenek eramantzian, guain kartzela eramatei 12 urtekin norbaitea amaten bai garea. Guain, bai, baina menok ez. Nire, vale. Zumusten jutea doa. Bai, Gorka, horrin bat egoz ingo deu, bestia ingo deu, bi pikatu, txirlentzako, eta beste bide bai pusketetan ingero hemen pinasekin salteatzeko, eta bi osoikan utzi, bale? Bale. Osea, lau pikatu eta bi osoikan utzi, bale? Bai. Barkatu, Josemi, bota. Bai, elkargoak iten. Osea, zure, bale, bai, egin. Bai. Jope, eta... olako haizi, olako xelebri, amai urtekin ja elkarrego giten alde bat eti bestea. Argila. Bestela. Eta ze, pentsatzen asko aldatuko guala historia, nola izatituan lehenoko enkarguak eta ze gauz eramatezen ditun zuk etxeta? Kilo erdia xerrak, eh? Bai, bai. Kilo erdika eskatzen guan leheno, ez bi xerra eta iru xerra. Hala año, San Pela Iero año, kilo erdia egin. Allí vamos, hori da. Vale. Eta gero ja, pixka-pixkanaka, pues bueno, barruan sartu,
aragila prepatu. Ja, laban ahi ematen hazi. Deshuesatzen gauzak, eta... Eta nola izan da ibilbidea? Noiz hartu zen nun ja zuk lekukua, o nola, nola izan da? Baki kanpoa juntzinela, eta gero voltatu zela, eta? Han egon nintzen, este, hasta los 19 años. Behatzi, amabiru. Eta gero joan nintzen, este, Donostia. Bai. Donostia hemen bretxan. Bretxan bertan, eh? Bretxan bertan. Eta hemen, hemen urte bat. Urte bat egon zinan, eta hemen zein zen un bretxan. Beste norbait entzako lana edo? Bai, beste norbait, beste norbait ekin. Zenekin egon zinan hemen bretxan? Antxon Izmendi. Antxon Izmendi egin, bale. Eta... Arrakinak oso, oso... Bale, eta kero... Oso beresin. Hortikan, nola, jazu, geho, kontatu segi, zure bibidia. Zema demora egon zinan bretxan? Bretxa urte bat oso. Ah, urte txo bat, bale. Eta gero, hazenen supermerkadorian. Bale, bale. Eko, eko alza. Eko alza, supermerkatutan, bale, bale. Sortzi urte. Sortzi urte hon zinean, bertan. Bertan. Bale, orduan ja, hoi tamarre iristen nahi zinean. Gutxo gara, bera. Eta, noi zintzen nun buelta Zarauzko merkatu da? Orain dela, hoi tamar urte. Hoi tamar urte. Bai. Osea, laro goi tamar pikuan, eh? Bai. Eta, orduan zer, asko ikasi zen nunt, esan zu, ja neria montatu behar diat, ez da? Bueno, eta hartu zen, este, Euromarrian. Bai. Zarauzko Euromarrian. Zeukan leno, arrandeia, fruteia, txarkutiria, arakinak, eta hogi den da. Eta hor, ze, zukirik izan nun, zuria zen, o... Ez, ez, da talde batekoa. Talde batentako. Bai, bakoitza bere, bere postua. Vale. Ni arakinak, nire aizpa txarkuteria. Vale. Lagun batek arrandeia, eta beste, beste batek vale. Fruteria, eta... Hoi da, jendia jakiteko, zautzen nola merkatu plazetan herrian dago, Euromar dago pixkat, gure eltsa aldeago, no? Bai, pixka zanpela jo aldea. Eta hor, zenbat denbora gontzinean bertan? Han, amabos urte. Amabos urte, eh? Ia, hainbeste urte, izan bat urte azka, ba, hainbeste urte, hainbeste lekutan. Bueno, doza goizua zintzala lanian. Pila bat. Guen, ogeita amabos urte gina ziko izan lanian, ez zituen, eukiko hainbeste lan. Guen dagat, irurogeita bi. Irurogeita bi dakazu. Vale. Naiko zarra. Vale, ba, no. Baina, bueno, bura dagat. Fresko, fresko. Fresko, fresko bat. Vale. Eta, Josemi, merkatu plazan zuka irikizen nun ja, zure Andreakin, ez da? Hori da. Vale. Ni arakinak eta beha txarputeriko. Vale. Elkarrekin irikizen duten. Eta... Zuen erreferentetako bat, izan da beti guain ezagutzeie urdai azpikoan mosten bezala. Hori noiz hasi da? 2002 hasi nintzen este urdai azpiko mosten. Bai, hori da. Eta, bueno, pixkanaka, bueno, ahora ya profesional naiz. Bai, profesionala, baino, ahonditakoa gaina. Bueno, zer bat urdai azpiko mostuko zenun eskontzetan, festetan, egun berezitan? Ez dakitzen bat. Kontua galduta, ja. Asko. Galduta. Asko. Asko, asko. Bueno, bego garatuko deu pixka gehiago gauzak, eta bitartian jungo gara erreportai bat ikustea. Ados, hemen dakau ya, Borraja egosten, Tipulina martxan, eta gero Majau aiteko esan deuna arrautza egosten jarriko dute bai, eta barautzu diak, prest. Ondo haigaitu, ondo haigaitu. Bitu, emeniko de kasuelatxo hau, abos ondo, hemen harriko aiteko, eta ingotena beste kasuela txiki bat jarri, eta jarriko ditugu bi baratzuri horiek bai, esan duguna eskaldatzen, gero iteko alioli bat, suabe-suabia. Venga, jarriko jotemen, berotzen, ur pixka jarri dio nahiko izango ala, eta bi hauek, barroa. Bueno, eta hemen txegia dana martxan dakau, eta bitartia jungo geha Karabeleko etxalde ekologikoa. Ikusiko zue, ze gauza txukunak itituen, eta gaurkoan gaine.
La, eta saldarekin batea, pues, jateak dituen propietateak oso onuragarria dira. Otzerian, katarroan aurrean asko laguntzen du, propietate diuretikoa ditu, eta nabarmentzeko propietatea azkenean da zuntza asko daukala, eta urdaileko arazoa dituen jendearentzat oso onuragarria dela. Hemen Karabeleko nekazaritza ekologikoan aritzen gara, agroekologia etxalde moduan. Ez ditugula transgenikoak erabiltzen, ez ditugula kimikoak erabiltzen, baizik eta biologikoki saiatzen garela gaixotasunei aurre egiten, faunaren bitartez, eta hemen egutegian baldin bagado ere, gure nekazaritzaren oinarria ez da plastikoa. Bai, erabiltzen degula pixka bat usta luzatzeko, baina oinarrian lurra zaintzera bideratzen da gure nekazaritza. Lurra ordezkatzea, lurren aldaketak eta mugimenduak. Komunitatearekiko lotura handia daukagu, eta komertzializazioan ere, gertutasuna eta ekoizpenean ala bultzatzen da, baina baita ere, arlo sozialetik, enplegu zentro berezik gisa eritzen gana, batez ere, osasun mentaleko arazoa dituzte pertsonekin. Eta baita ere, orokorrean zabalduta, bazterkeria arriskua egoeran dauden pertsonen gana, ez? Pertsona migratuak, edo laneratzeko zaintasuna dituzte pertsona guzti horiekin. Eta komertzializatzeko ere, produktuak saltzerako garaian, filosofia horrekin, gure ekodendan erosi ditzazkezu gure barazkiak, baina baita ere inguruko jatetxe eta kontsumo taldeen bitarteko jasotze puntuetan dastatu ditzazkezu. Eta 200 gorako tarkideek laguntzen gaituzte proiektu honetan. Bueno, Joseba, mil esker bisitagatik, hemendik agurtzen zaituztet, Karabeleko gure mintegitikan, gure ekodendaren alboan dago eta bertan dituzue gure landareak erosteko aukera. Gero zuen baratzetan landatu ditzazuen. Eta bueno, hemen txagurtzen dizut, leno jasotako gure borraja paregabekin. Onda segi, agur! Ona, Mikel jauna, banitxekin txukuna jakutzuko gala dana eta... Egia esan, eta ez esan duen bezala borraja ze gauza hona dan, Sanua. Egia esan, sanua. Eta gu gure txian, oitura bada gauzatik, aita beti jarri digu borraja, Udaran zan gehiago, baina patatakin da zanea joakin, da neguan baina hori pasatzen borraja izatea. Bueno. Eta gero esan duen bezala, jendeak kostaite zaio garbitzia, txukuntzia, baina ikusi zuen Jose Mizia azkarrin duen, errez erraz. Eta gaina gaur egun, batzutan garbituta da lan asaltzen dezu ez, batzutan hola poltsetan, eta egozitare bai. Eta egozitare bai. Baina etxian garbitutakoa. Etxian garbitutakoa, zua garbitzen zuen. Horten zan amona, oain eramautea, garbitu, boltsetan prestatu, eta ja jendean nahi du garbila eraman. Etxia jun, azan eria zuritu, patata zuritu, salteatu pixka borra jagota, ura eta egozten jarri. Zegoza, simplia, erresa, eta goxua, bai borra jakin jendea daka, bai, pixka tola. Nola garbitzea, eta beha, bai, ez dakit. Bai, baina egia esan gauza osasun garria eta iteko moukua. Bueno, eta martxan jarri bergalanean, mentxe, baraturia ia, egozita daude, eta xamur, gure aliolia iteko. Gorka, jarriko aizonekin, bale? Bale, a ber. Arrautza botako jok txorrota da bat limoiana, botako jok zu gatza eta ekilorea baita, bale? Mm. Mantxo juniten, lasai. Zuk esan, ez dut inoitzin hasi gara. Benetan? Bueno, babi batzu ja bota bera. Bota arrautza osua. Gero botako zu limoia erdian txorrota da bat, eta behituzak, arrautzak iten baizu bihatza bat, ekiloreak bi inbiar dizu, bikoitza, bale? Eta gero, barru-barruan azpin jarri eta moitu gabe ibili, beak hartzia hori joan. Gora eta bera iten badeu, askotan moztu itea. Hori detrukua, behian neuki. Bai. Eta zuk laguntuko ega zuk, Josemi, hemen, behitu, majaua iten jungo gea, majaua iteko esan den nik hemen, pinazik gorritu behar nitula, jarriko ditut martxan, baino aldi berian, bai, prejitu behar deten men, baratzuri hauek gorkak utzin ditunak ahondiak, pinazikin, eta perexin pixkate behar prejitukoet. Baino mendekago arrautza ja egozitatea duna. Orduan, zuritu arrautza, moztu hemen dikan pusketa bat, intxiki-txiki, eta jungo zea txikitutakoa eta puskatutakoa, ontziontan usten, ja dena txungun-txungun usteko, bale? Ni uste dola pusketa batekin nahiko esango gala, bale? Hemen pinazitako jarriko deu martxan. Bueno, eta 120 garren urte urrena dalata, zehose bereziak topatuko aldeu merkatuan. Ba, bai, bueno, ja indeu festa bat ospatzeko. Vale.
hor jarri genuen kalian parrilla gure produktu egin, da edarilla, jendea urbiltzeko, musika jarri genuen, bertxuak, kiston festa montatu genuen. Eta gero hasi geha baitare, sasoi balko itzen, otarrak oparitzen. Iten deus osketa, igual udaberriko, otarra, udako otar, udakoa, oindikan ez duen, baina... Ta horrela. Osa, sasoi bakoitzean iten dezu otar bat oparitu. Bai. Ta bai, eta nun hartu berdia boletuak, hor nola ikia? Baintxe, justezea erostea, eta erosketa bakoitzakin, ba, boleto bat. Bueno, apuntatu duzu zenbakia, eta gero ditze izut, Ona, eta saski hortan, zeto batuko deu? Ba, merkatuko produktuak. Merkatuko produktuak. Jutea gara aldatzen, gaituak. Temporadako produktuak. Bai. Ja, baitare itzaldi bat, Joseba Arrekondon itzaldi bat. Vale, Jakoba Arrekondona, ez da? Bai. Ze ona. Eta horrelako ekintza egingo ditugu. Hendikan geltzezigu batzuk iteko, pentsatzeko, abertzin behar deun, da... Bai, eta gaina Jakoba badakitzi intzula, guandala gutxi izan da gaina, sasoiko produktua, ez askotan ebai, astuta gaude, zer daun sasoian da, zer noizkoa dan da, zer, ez da? Gauko gazteken, dakau pixkan astuta burua, ez da? Ez que jute gara, supermerkatu ondita, eta danetik antopatzen dugu urte guztian. Ba, ba, hau txiki-txiki. Hori, bai, txiki-txiki, bai. Hemen hau, pinasi hau, batzuiak eta hau, txikituko eskiat, baina hau gero ingo duzu morteruan, hemen dagat morterua, eta eman goizut. Eta lehoi, merkatuak bizirik elkartea sortu zenuten. Zergatik sortu zan zehazki elkartea? Ba, sortu genuen elkartea, ba, aurre nago gauzaz, eta merkatuan, gauzak eskatzeko udaletxeiz, udaletxein konzesioa da. Bale. Eukitzeko elkarte bat gauzak eskatzeko, ez? Bakoitza jutia, beraldetik, eta... Indarra egiteko alde batetik, eta kaka ez emateko udaletxian eba, eta bakoitza beren historik. Gauza berdina, bost aldetik iriztetzen zaien, eta pixkat. Hoxe, eta baitare, ekintza hau ekiteko, elkarte bezala. Festa, gotarrak, eta gure artean ideiak egiteko ekintza hau ekiteko, eta horrelako gauzak. Bale. Noi sortu zen elkartia? Ba, oain dela gutxi, bost hilabete, edo... Bai, oza, berria da, oantxe. Bai, bai, bai. Bale, ze ona. Eta, ze gauza inberdiak egin bat deitzeko jende gaztiai, bihar hori da ona... Zeratik, pandemian ebaiko horra izan zen, ez da? Oso horra. Mugatu zuten aforuak, eta horrek mine egintzun asko, ez da? Asko, asko. Zeren merkatu osoan, nogoi pertsonako aforo jarri zuten, eta, klaro, jendea oitura salatu zuen, eta ja ez dia bueltatu. Oiturako animalia geha, ez da? Kutera leku batea, eta gero jaz dira bueltatzen lehenoko lekuta. Piskanak ari da jendea bueltatzen, eta behar duena da jendea tortzea. Bai, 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 bai. Errestasuna jarri jendia tortzeko. Eta hor bada errestatzen batzu indizuna, edibes kutezea, eta erosketa egiten batzu diru batetik gorakoa, edibes parkina doain da. Bai, bai. Dibes dakizea, ez tegatu pixka jendiak animatzeko hemen. Bale, hori Josemi, ezin jo be, hemen. Danak. Dana, bai. Eta hau kungoaiz, bertan birrintzen, eta inbetek arrautza zuriture bai, eta honea gotako txikituta dana, bale? Bale. Venga, hori rekontu. Eta nik hemen jarri berdetena da, arroza martxan, eta jarriko nahi saltzaberdiak inera bai. Zemuzu ba, gorka hori, ondo ez da, baina eza. Bai, ointxe bertan, ba, postu itxitan. Bai. Eztutan, ba, igual, 20 euro, 25 euroko erosketakin, ba, ordu bat daukazu parkinean. Ordu bat parkinean, bai. Justo udaletxian azpin daun parkinean, eta? Bale. Baitare, inberre ditugu, zera, bonduak. Erosten dezu postutan, igual, 25 euro, eta dauzkazu 5 euro... baserritarretan gaztatzeko. Ah, bale. Eta hoendikan, diru laguntza jaso beritugu, hori iteko, itxiten gaude. Osa, zaudete kudeatzen gauza batzuk, hoendik eta errestasun goi emateko. Baitare, otako txartelak ematia, parkinaz etortzeko, otan aparkatu, eta eukitzea ordu bat aparkatzeko otan. Bale. Ba, hoixe, errestasunak eman jendea etortzeko. Gauza batzuk, ez merkatura jutia izatien kordio bat, eta gainea garestio bateatzea historia, ez da? Osa, izatia zoze, erritarrentzako eta ondo egitea. Zeberes merkatuan erostea ez da garestio. Batzuten inkluso merkia godek. Claro. Baina, karo, etortzea merkatura kotxea eta hori dena, ba, jendea ikostaite zaio. Claro, claro, claro. Eta gaur egun, oinez jendea gutxi moitzea alde bat ditestea, eta no kotxez nahi dugu, eta atea nio. Berta, berdan. Bueno, ba, saiatuko geha alde untxukunen agartzen, ez da? Oso ondo, Josemi, hemen guain berreken nadek. Nabai garrautzare bai txikitu zakta holan da, berta bota, eta gero hau hemen morteruan, bale? Zemun zadakak hori, a ber, borka. Ba, zuge, zagoi esu. A ber, sartu barroa nio. Hau, listo, tio. A ber, pratu zak. A ber. Da, behatzakin, ez tio gain ondo. Goiara, txiki bat emango ya. Gatza bota aldiok.
Gatza bota eso? Ez, ba, orduan xoxo egongoek. Xoxo egongo, bota jo gatza, eta gero daztatu. Gatza bota, bi bulta eman, eta gero daztatu. Bale, aurre listo sekau. Eta orduan, zuek, ze jende nahi dezue harrapatu? Ze jende da gehien falta dana bertara jutia? Danetik. Danetik? Bai heldua, bai gaztiak, bai... Hombre, bueno, bai, hoi nobeto gaztiak etortzea. Bai. Ze, merkatura juten dan jendia normalen nahiko adina duga. Claro. Gupe, ge pentsatzen de cara al futuro. Claro, claro. Azkenean gaztiak heldu behar dia, ba horrek jarraipen bat eukitzeko, ez da? Behar du beste 120 urte. Beste 120 urte gutxien ez, ez da? Gutxien ez, bai. Aladek, aladek. Bueno, eta... eta gazte horiek garrapatzeko, ze? Teknika, ze pentsatzea, ze ikusi da? Igual beste merkatu bat dutane bai oinarritze zateo? Beste herri batzutako merkatuak aurre induena nola induen, edo? Bueno, zahaltzen, zahaltzko merkatua nahiko ondo dago, bestekin konpaltaz, vale. Zahotz herri txiki, bueno, txikia, ez da, bai. Herri bat da, ez da, txikia, baina herri bat bai. Da. Eta egunero irikitzea, leku askotan, ez, bakarrikan lanun batetan, edo claro, egun claro. Batzutan. Hori ja gauza behar bada, batzutan. Eta goizian, eta arratzaldean. Arratzaldez irikitzea, ja. Merkatu gutxi irikitzea. Arratzalde eta egunero gaina, ez da? Egunero. Hori da bizitza badakala, ez da? Baina, bai. Bai, karo, inberdena da, hori mantendu. Eta gauza berak ajuten baiak azkenen arratsaldean izten da ziberko gea, eta horreko gauza. Ja, eta horrega zenia zerbitzuak enduko hau, eta... Nahi. Bai, hori aita beti izan du, aita ere bai beti gustatu zaitzeko, gaina merkatua jun. Ikusi ze produktu da hon, ze etorri dan, baratzatik anzer da torren, ze arrai etorri dian, harakinak initzein aurrez aurre, inixerra hon nahi dit, honekin nahi dit, ontako nahi dit aserra, bai amantzak hau, ez da? Konfiantzana. Konfiantzan, ez? Jende gaztentzako joan nara, ze jun daitezke galdetzea nola ingauzak. Karo, karo, karo. Juten basa besteliku batez dizute esan gara, hain, hain, zu galdetu, esan, hau edo lehin dezakezu, eraman hau, eta merkia dek, merkatu hau, jendia uste garestio dela, baina... Karo, ez da, ala, ez da, ala. Zuri adibidez, Josemi, zer da gehien galdetzen dizuna, ze keskadazka gehienak jendia juten danian zozen bila, ho? Aragila eta gero urde espigona. Urde espigona. Urde espigona da de mota pila bat. Eta bai. Bueno, beti iberikoa, iberikoa, pata negra bat. Pata negra bat, bada bat. Euneko raza. Claro. Hori da, pata negra. Bestia da, pezuña negra. Pezuña beltza. A ber, reak utxiguk hori ondo. A ber, ondo entetetze jaki. Zer de pata negra, zer de pezuña negra, zer de xerra. A ber, espiratik gugondo. Es que batzutan jendia bai. Deitzen pata negra a... Pezuña negra, bai. Todos los jamones. Bai. Anka beltza balin baka ya pata negra. Pata negra. Hor, gitzau de nastuta hor dut. Nastuta dut. Vale, bai. Konta usak, zeatika. Hori da, euneko raza. Bai. Hori da, pata negra. Vale, euneko un arraza bat izan arrasa behar du, ezta? Iberikoa. Iberikoa. Eta ere bai, izan behar du, elikadura berezia, bai, ezta? Bueno, normalian jaten eskurra. Vale, ni hori ni ba, kindo la recebo, cebo, no, vale, leno san recebo, leno san recebo, anda, vale. O ainda cebo de campo. Cebo de campo, cebo de campo. Vale. Eta gero dabe anda be bi mota. 50%a, bai. Eta 75%a. Bai. Nola da hori? Ama beti da iberikoa. Vale. Eta gero aita mezcla. Nasketa. Nasketa. Vale. Nasketa baldin bada da 75% raza iberika. Vale. Eta 50% baldin bada da, aita durok eta amak iberikoa. Ama beti da iberikoa. Vale, beti. Vale. Eta keo duroka sartzen dio, o purua sartzen dio, o beste gauza sartzen dio. Duro bakarrika. Duroka, vale. Uri da. Eta horren arira ze izango zenun. Ez dula izan behar derrigorrez pata negra honena jateko, osuk nola izango zenun. Bueno, a ver, gero dabe presillua. Pata negra 1%, euna porcentua da, pixka galesti jo. Claro, eta gero nola da, eskurrana, cebo de campo o cebo. O recebo, ya. Cebo, bueno, vale. Cebo da ya estabulatuta. Vale, granja baten. Granja batean. Vale. O eta bestia da, ibili dala eskurran gara ya en campua, da gero igual negun eta jandula. Eta jaten belarra, jaten karakola, jaten txitsaria, sustraia, eta da ona. Danetik, bai. Bueno, bago txerrik txarraka, beto hemen tipulina ze itxura hartu digun gero saltxaberdi aiteko, txirlak martxan jarritut, zeatik gano 20 minutu bihar du arrozak amaitzeko, eta hemen txe, ik aurreatu ekau, gero manjaua ingo jau, baina bitartean beste reporte bat. Gorkak, argi, erkin, zi. Dastatu alde, puntuan aldao. Bai, bai, bai. Ezin jo, ba, orduan bagoaz erreporta ira. Erkin. Eta noa jungo gea, motagan etxakoli, jatetxera. Eta erakutsiko igue, ze gauza goxuak, iteituen, bertan. Goazen area. Osan, ba. Ka
Kaixo ongietorriak, Oier Kamiroaga naiz, hemen gaude Txakolimotaganen, Erandioko Goierri osoan, Takarlandako Parke Zoragarri honetan. Ba, oindala 48 urte nire gurasoak zabaldu zuten hau, eta ni hemen hasia naiz. Eta naiz eta gero alokatutagon urte asko, mundutik buelta asko eman ondoren, ba, beti auki dut gogo hori ba, nire proiektua bertan egiteko, ez? Eta 2007 urtean hasi ginen proiektuarekin, eta, bueno, ja 16-17 urterantza bagoaz. Hau aldezarra da, eta hemen pribatu bezala erabiltzen dugu, 30 pertsonentzako tokia dago, tximiniarekin eta oso giro gozoa sortzen da, beste aldea ba, modernotxoagoa esan daiteke dela, eta inguruan 3.000 metro terraza daukagu. Bi bezero mota daude, ez? Alde batetik, aste barrukoak, Euskal Herriko Unibertsitatea bertan daukagu, Kiron ospitala bai, eta bide hau oso ibilia da. Orduan ba, denetariko jentea etortzen da Martitzanetik barikura. Ba, gero azte buruan, ba, familia artekoak, lagun artekoak, ba, leku berezia da umekin etorteko ebai, eta bueno, gero gueltatxo bat emoteko parketik eta horrelakoak egiteko. 2010 urtean Bizkaiko jatorri ereduak Txakolina zeran zerbitzu eta zetratu emoten zaien leku gastronomiko jatetxe eta tabernatan. Ez? Eta lehenengo sari hori guk jaso genuen. Oso garrantzitsua izan zen gutzako, ba, ilusio egiten dizulako, bueno, ba, ezagutu duzue proiektua eta guazen orain errezetatxoa prestatzen. Gaurko platera, penka beteak dira Bizkaita saltzan. Alde batetik penkak egosita dauzkagu, eta betetuko dugu baconarekin eta gaztakin. Bere horria bejarriko dugu pizka bat barruan, eta irinean pasatu, gero arrautza, beste alde batetik saltza bizkaitarra izango da, gure pipaier bizkaitarrak, kipula gorria be bai, eta botatzen zaio gi frijitu pur bat eta saldarekin dana birrindu, eta holantxe geratzen da. Ba, lehenengo pausua izango da, penka betetu. Gaur aukeratu ditugu penka beteak, ze sasoi honetan soloan geratzen dan bakarrenetarikoa azelgatira, porruren bat be bai, bai, bueno, azelgak aukeratu dituguz gaur, ze normalen egiten duguna da sasoiko sukaldaritza. Soloak, itsasoak edo sasoiak ematen diguna bertara ekarri gure ekoizleekin, indaba lantzen dugu asko neguan, gero da berriko bat, bertako tomateak, piperrak eta bueno, gure soloak ematen digun guztia. Txakolimotagan egiten gara, ze antzinako inguru hauetako txakolinetatik hortik daukagu ideia, hor zeiaten zan, zedaten zan, bertan egiten zan txakolina etxean, eta soloan egoten zana jartzen zan bai gainean. Orduan ideia ba, bardina jarretu nahi dugu. Gure eskaintza normalean azte barruan eguneroko menua izaten da. Eta nahazten dugu alde batetik gure ekoizleen edo soloen gauzak, eta beste alde batetik ez gara hor tradizioa bakarrik geratzen, eta gaur musaka dago, ba, sukaldariari Asiako sukaldaritza gustatzen zaio asko, eta beti sartzen dugu puntu moderno hori, ez? Hori azte barruan, gero azte buruan, ba, purbe gehiago lantzen dugu, proteinak eta garestitxoagoak, eta egiten dugu menu berezi bat, 25 € gaitik. Ba, hotel zuzendaritza egin da gero, sumilleritza egin nuen hartzandan, eta horregatik ba, lantzen dugu hainbeste ardoa, txakolina bat ez be, txakolin gorriak, beltzak, pila bat zuri, 50 referentzia txakolinetan bakarrik egiten dugu sasoian, eta ba, kudeak eta hortik dihoa, ez? Hau prez dago, aterako dugu, eta enplatatzera goaz. Bueno, ba, hemen txedauz gure penka beteak, Bizkaita saltzan, eta nahi duzunean, hemen Txakolimotaganen, Erandion, Goierrin, Akarlanda Parkean, eta danon zaudete konbidatuta, eskerrik asko, eta agur! Ai, ama, Oier jauna, ze itxura, eh? Oire jango, benian guztua, eh? Onda, besarka da hondi bat lagun, eta jarraitu horrela, danoi ondo goxatu arazten zuen jaki goxoiekin. Bueno, gurean jarraitu behar, betu hemen, ze itxura hartu digun tipulinak, eh? Guain hemen, ingo deuna da saltxaberdia borra jentzako. Orduan, lagunduko ya, Gorka,
Bexi jaguri gorkak ekartzeko fresku-freskoa, zenbat osagai ekartzen diguen, zenbat fruta ekarri diakik obradorea, mermela dakiteko, zenbat patata eman de gure jatetxea, zenbat porru, zenbat asana jo. Guantxe jarriko bagen hemen ekarri dundana gure jatetxea, ez ginen hemen sartuko inor, dana bete eta bango zan, ez alda, eta hire bai, bueno, Jose, hire txoixo hiek eta, zen material ona. Zen da arrakasta gehien adakan produktua zure arategian? Bueno, urdai izpikoa, txistorrak, txoixua, basurde burukoa. Vale, jabeza jabali garra, Jabali garra. Jode, hoi nire aita gire garra pilartuko zinan, Oso amorratua da nire aita, bai. Hori da gehiena. Eta fruta den dan, zer da gehien saltzen dana? Zer da jendia gehiena bila juten da? Fruta, barazkik gutxi jaten dugu guain, igual fruta exotikoa guain arrakasta gehiago daka, Aguakatek, histori, ez da? Aguakaten lehen doa exotikoa, zian, oain ja... Oain ja, ez da, hemen bertakoa dira, ja. Vale. Ba, denetarik, fruta, igual fruta gehiena, ze merkatuan nola baserritar asko dauden, bai. Ba, barazkiak, iaenak, baserritar esaltze dute, ni saltzet, baina ezain beste. Eta frutan, netzako produktu estrella beti izan da platanoa. Platanoa, zego zagoen, Urto zuan saltzea, eta oso ondo saltzea, eta eharra dago. Netzako... Platano de Canarias, lo importante es el sabor. Niko linian, anuntzioa, txiki-txikian, itanian. Dundik, hauen digane bai beti Canarias etik etortzea platanoa, o leku gaiotatik gane bai etortzea? Leku gaiotik ekartzea badago. Baina gu beti Canarias etik garri dugu, eta hoi mantentzen dugu. Ona. Seguretzako oberena da, eta... Eta gainea gertuena da ona, eta... Bai, goixe. Ze ona. Zaiatzen gara baitare, hemengo... produktua egartzea. Claro. Aldan neurrin, aldan gertuena, ez da? Bai, saiatu nahi zertu hauetan baitare, ekoizlekin direktamente tratua eukitzea. Vale. Zenen gu, produktu gona eukitzeko, presionean, eta baitare behaiei presion bat emateko. Claro. Intermediaria bestela askotan eramateu dirua, eta geho azkenengo konsumidoria izorratuta, eta ekoizlia ere bai, ez da? Balintziti naranjak eta clementina eta gauza hoie, naparrutik zainzuria, onguruak, babaruna, potxak, horrelako gauzak albaitute karri, horrela, ba, saiatzen daiz beti. Eta hori, eskoiztik ekoizliak eta erosliak ere bai, danentzako ona, bikai. Bueno, eta Josemi, zu, harak tegilean... Hau likidua berdu. Likidua berdu, ez. Zola, mahausako lapidu, neke olioa botako jo, hola, nasketa batiteko. Zizan dian nizun, gio, zu, irakasle zeare, bai. Bai. Eskola, hola, eskola berezi batian, hola, ez da? Aialan eskola. Aialan zukalaritza eskola. Ni nahi, zarak, este, irakasle, baino, de txarkutiriko gauzak eta despieze de aragillak. Aragillak eta txar. Eta egiten, pues, olkillak, txistorrak, kabeza jabrire, bai. Bai. Eta gauza pila bat, urdai espikoa, este, papada... Egia esan guk olako suertia daka, guk txerrilla esten dugu etxian. Bai. Gio txerrilla iristen da gure eskolara. Eta Josemik ikasleekin iten du, ba, irugi jarrak, bueno, da, azteko despiesatu. Erakutzi ikaslei zer nundik ateatzen dan. Da hori eta geho, ba, esan duen dana, bai... kodilluak, irugillarrak... Beikona. Kabezagabeli, beikona, ze gauza. Aurten indeken ere bai, potolo moztuta, tostatu eta indeko eta... Ze gauza honak, odolkik, txistorrak, danetik. Danetik. Eta, bueno, Gorka, frutas dendaz aparte, merkatutik aparte, pentsatzen dut gauza gehiago egiten dituzuela. Zein dia zure hobi, jako, ze egiten dezu egun libretan? Ah, bueno, ni azteko informatika ikasen nun. Bai. Eta, bueno, horne gai bat beti guztu dezkit, baina hortaz lan gutxi indet. Ikusi nun gustatzen zaitela, baina laneako ez. Ez ala lanean. Nahi bat jendiakin egon, eta merkatuko ambientea gustatzen zait. Bikain. Eta gero afizio bezala, ba, kirolak, musika bia gustatzen zait. Pero pizka bereziago roleko jokuak, ez da, oso frikila izan ez beti gauza horietan, ez da? Informatikoa, jebila, eta roleko jokuak, oso frikila. Onda. Betu, hau saltza berdiatzako botako zion, ja, betu, hor daka, ja, xamurtuta, hemen, saltza berdiaiteko faltazaigun bakarra da, bereziago datzia, saltza berdia listo dakau, eta inbiar dieuna da guain, borrajak bertara bota. Bueno, Josemi, eta ik, lanaz gain, ire jobilak zein dia, basekia moterua bai, zela. Bueno. Etzekia jarraitzak endeken motuan, ego ja semiak endu ikenda, ez teken ikusten motua. Baina, ere, nire bizi joa da, arrantza. Arrantza, zara, oide. Bea, itxasontzioa daka, getaian, bai, txikitxo bat.
Eta bueno, batzutan hartzen brekak, kabritak eta muxarrak eta bueno, txipiroiak bai. Txipitare bai. Txipilek bai. Egaina daka ikusten duzu Josemi bere open barkituan, tirantezko kamisetakin, dotore, Josemi. Bueno, hori igandean. Azte unian buzuakin txipiroi bila, no? Ia. Ondo. Bueno, ikusten duzu hemen iadana amaitzen ari gehala, eh? Bueno. Beitu borrajak saltzaberdian, ze itxura, eh? Ze plater txukuna eta eharrain deun, eta sanua, garrantzitsuena, sanua. Eta hau, listo dakau hemen, ingo deuna da, betu. Traputxua jarriko diou, azkenengo minutu pare bat hor, reposo neoteko. Vale, os ondo, ondo inde, Josemi, katxiz lamarri, lan eman diet, egin hor buru belarri, buru belarri indek. Bueno, eta hor ingo deuna da, olilloa bota, eta hori erabiliko dukero, borra janganetik pixka botatzeko. Eman korena bat? Tori goiara, atera, eta gero danan astu, tori. Hau listo, hoi listo. Txula erra ez da? Zai erra zekaki. Azkenengo ikutu emateko jendia, bueno, zer, jun behar dira merkatura, bai o bai, zergatik jun behar dira merkatura. Osasun garrio jateko, merke eta ondo, eta gaina ekoizliakin gertu doteko, ez da? Eta zuen lanetik, gehiena ze gustatzen zaizue, jendiakin eote hori erra zekak. Hori da, konfiantza jendiakin. Eguak egunak esateken agu, zindu bai, Bakoita gau bere klientia eta jendia posak da, Claro, gaina hore bat izatek, iretxea etortzeitu genian, iri eskatzea, Igorka, ze fruta, nola daude mandarinak, nola daude udariak, ez dakize, bau, tau. Nik usteat, Zulemak, zenba fruta ikutu ezue, ikutu, atzea, aurrea, gogorrazio, biunaziok, Gorka? Bizitzatzen ez dakit, ja, egunero ez dakit, zenbat izan. Egunero! Bizitza guztiak! Bai, ze genero, nahi gustatzen zait generoa ondotatatzea, jartzea ondo, txukun, eta egunero juten nahi, bat tomatiak zer esinatzen, zainzuriak, etortzen den guztia gustatzen zait dena txukun jartzea. Hala, eta zenen, gehien gustatzen zaiten lanikoa, hoi, jendeakin egotea, eta gero produktua... Produktua kudeatze hori, eta ez que egia esan hauek Jesusan beti jendia esan du Jesusan zen fruta hona dao, fruta antzekoa baino puntuan, ez da? Beti ze garrantzitsua dan, etortzen dia batutan kiwiak eta gogorra daude nire gertatu zaik, Gorka karriak kiwian elatu egin berde eta karriak Gorka pizka gorra ziok, baina hau ziok, ez ziok beste, ja, venga, vale, azukren pizka gehiago tako ziok, baina egia esan beti eukitzue hori puntuan, da gauza da almazena kudeatzia, ez da? Gero zerratea vitrinara, ez da? Hacian dagoen lanaz da ikusten eta egunero lanpilla dago. Karo. Ba, ala da. Eta, zuen lango horrena zeindek. Txoixoak eta prepatzia eta zarkuteia. Hori Andreak itegu gehiago zu baino edo? Bai, baino, bueno, guri despiezatzea. Despiezatzea. Ez da katokillak eta egiten kamaran barruen. Karo, kamaran barruan. Zik kamara txikilla dakasun da nola kubiratzen dezun horre, eh? Hainbeste txikilla ez da, baino, hotza itegu. Hotza bai, ez da? Bi gradu, iru gradu. Eta dana barruen itez nizu, eh? Bai, bueno, txukun. Masa hondin jana bai. Bale. Eta hor zu nola iten dezu? Txekorra osuak etortzen dira? Gartzen txekorra. Txerrilla erdika o nola etortzen? Laudenka edo? Erdika erditi moztuta. Erdika erditi moztuta. Aurrea eta atzea. Cuarto delantero, cuarto trasero esatean, ez da? Hori da, erderaz bai. Hala daik. Eta gero ateatza txuletak, zolemilua, eta gero, bueno, daka bola. Bola da ipurdia. Ipurdia dira, xerrak eta zehatzen dian lekoa, ez da? Eta horra azkenian, badao parten bat ezatezuna, jode, hau beti sobera. Mundu guztia guain, xerra. Mundu guztia zankarran bila. Eta gero egosteko badaude zankarra bezain honan dian beste parte batzuk, ez da? Hauja, bularra, bai. Oso ondo, bikote. Bueno, azteko eta bein, eskerrik asko etortze batikan, eskerrik asko merkatua bizirik mantentze batikan, eta jarraitu hor, jendiei produktu honak ematen, goxatzen, eta goxatu arazten, ez da? Oso ondo. Bueno, hemen ningo deuna da, behitu esan deun bezala, eh? Borra jatxuai, botako diou, pixkatxo bat ola gainetikar. Jo, eze pinta. Bale? Beharra. Eta geho, alioli pixka jarriko deu, hemen basterrian nahi dunantzako. Gaita bakiz esateziaten? Harri jo, perexila, Joseba, ezei despistatu. Hore esateziak. Orduan, hemen txedakau. Gaurko borra jak, txirlak, alioli, eta majauakin. Bikote, lasera hundi bat, honea etortze batik, eta jarraitu merkatuan, ba hori, lan asko iten. Agur laguna. Venga, agur laguna.